Utzunea ostatuan iragarria zen kolaziora deituak izan ginen herritarrak oro. Gertakariaren arabera, tabernako gela nagusia bitan zatikatua zen, hautatuak eta hautatzaileak elkar ez trabatzeko gisa. Aburu ikerketa erakunde ospetsu batek kudeatu ondar inkesta soziolinguistikoaren ondoriak ezagutu orduko, Estatuak Euskal Herri Departamentuaren osatzea erraztu zuen eta bereiz egonagatik mutzueneko aterpean instituzio berriko ibil moldeak miresten ahal genituen. Ardoa, Gazna eta Jainko lagun miak askatu ziren. Madalen Zoritzarrekoa ahantzi eta solasa airatu zen behi, ardi, emazte, gizon eta bide istorioetan berme. Herriko auzapeza uneaz baliatu zen bere urdetegiaren aldeko baimena lasterreman ziezaio zen prefetari erregutzeko eta Txeiene Larraburuk lanpostu bat amoinatu zion Kontseilu Orokorreko buruzagi abertzaleari. Mundurik hoberenean dena ongi zebilen erdara traketzean lehen auzoa zutitu zenean erranez. Otoitz bat gutarteko hurrengo hilarentzat. Medikuari esplikatzen nionez, aldi oroz, gutarteko hurrengo hilaren aipamena entzutean lo kimikotik iratzartzen nintzen, angustiaz beterik eta ikusi nuena amets gaizto baino zela frogatzeko beso ondoa odoleraino simikatuz. Jaikitzen nuen zainen zabaltzeko. Medikuak ez zuen konprenitzen gauaren biluzia eta desesperantza eskaz nituela jadanik, bakea eta bizoz.